Prest? Bai, prest gare. Airean! Akordatzen ez gauza asko itzen ginu zela hemen. Nik be, zue bezala txikitan hemen ikasi neban, eta niretzat leku berezia da. Akordatzen naiz, jolasian ibiltzen ginela, lagunekin, ikasten, asko ikasten ginuan. Zuentzat, ze da topaleku bat? Eskolia? Jende asko dagoen toki bat, ez? Baina jendia zela, geldi? Ez, geldik ez. Topalekua da jendearekin elkartzen den toki bat. Adibidez, eskolan, patioan, Elkarrekin egoteko leku bat. Eta zetako elkartzen da jendia? Gu ikasteko, jolasteko, irratsaio bat itzen ikasteko. Eta gero gurasoak kanpoan hizketan egoten dira. Nire ama eta Maialenen ama beti egoten dira hizketan. Eta gunero etxera joan eta barriketan. Eta bebai jendi elkartzen da muralak itxeko, jaisak antolatzeko, eta bebai lore sortak itxeko. Bai, atzen zotzorri eta jenamei poli-politxe. Bai, ze ondo. Eta zu, Karmele, irratiko lan hemen ikasi zinuen? Nik hemen danetik ikasi neban, eta esan leike bidea hemen hasi zala. Eta zuek, ze da gehien maitze dozuena itxi eskolan?